Kaixo, barriz ere bagaude hemen Tantaka Telebistan, Klaketa saioan, zuekin tartetxo bat pasatzeko prest. Dakizuen bezala, hemen Klaketa saioan ikusentzunezko produktu ezberdinak ekartzen ditugu, eta hoiekin batera gonbidatuak ikusentzunezko horretan, kasunetan dokumental batean lantzen diren gaietan sakontzeko. Ahaztu aurretik esatea, badakizuela, tarte honetan, Klaketa saioan, zuen ikusentzunezkoak, zuen ekarpenak entzuteko prest ere bagaudela, eta horretarako e-maila zabalik daukagu, info@tantaka.tv. Azteko eta gaurko saioan zer hitz egingo dugun, zer landuko dugun ikusteko, guazen ikustera gaur ikusiko dugun dokumental laburra. Oiane García daukagu dokumentaleko zuzendaria, berak gradu amaierako proiektu bezala egindako ikusentzunezkoa daukagu hau, eta berriz ere azalduko digu zehaztasun gehiago dokumentalaren inguruan. Dokumentalaren sedea izan da transexualitatearen gaia zabaltzea, eta jendeari laguntzea hobeto ulertzen errealitate hau. Espero dugu lagundu izana. Gaurko saioan zer hitz egingo dugun, zer landuko dugun ikusteko, guazen ikustera gaur ikusiko dugun dokumental laburra. Yo nací niño con vulva y no me ha quedado más narices que ser transexual. Eta da jaiotzez mediku bat esan diola gizon badela, baina gero berak prozesu bat egin duela eta emakume bezala identifikatzen da. Con 4 añitos me decían, ¿qué quieres para el lechero de regalo para Reyes? Y siempre pedía por este orden un pitilín y un escalestri. Claro, en casa pensaban que era juego de niños y yo pues todos los años seguía pidiendo lo mismo. Incluso tengo un recuerdo de, antiguamente había una perilla de agua que era para quitar la cera de los oídos y Aita se la quitaba así. Y yo lo que hacía era coger la perilla, la llenaba de agua y hacía que me meaba de pies. Y fueron pasando los años y claro, un día descubres que los reyes son los padres, lo mismo que los lencheros, y dices, va, el pitilín no va a llegar ni de coña. Lo que condujo a que yo pues, me encerrara en mí, dejase de hablar, en el colegio no me dejaban jugar al fútbol, que es lo que yo quería, me llamaban bollera, marimacho, estaba todo el día peleas, y llegó un momento en la vida, a los 16 años, que decidí dejar de estudiar, porque el fracaso escolar era horrible, y me fui a trabajar. Me fui a trabajar a, bueno, pues a ganar mi dinero, mi independencia económica, vestir con la ropa que yo quería, comprarme mis primeras vendas para vendarme el pecho, y así fui trabajando hasta que bueno, pues llegó un momento que eran los 32 años y ya no podía más, y yo tenía que empezar mi proceso porque me pegaba contra mí, contra el mundo, y yo no podía dejar de ser el hombre que soy, y tenía que decirlo. Entonces llegué a casa, primero se lo dije a mi madre y a mi hermana, dije, mira, yo soy hombre y voy a empezar un proceso. Todo de maravilla, pero me dijeron, no se lo digas a tu padre, que ya sabes que es propenso del corazón. Claro, fue pasando los días y empecé un proceso hormonal. Y yo pensando, digo, ojo, cuando me salga la barba, pues ¿qué le digo a mi padre? ¿Que es una alergia? No, va a decir, bueno, pues vale. Pero claro, cuando me quite el pecho, ¿qué le digo? ¿Que se me han caído? Entonces un día, comida familiar, así, de repente digo, Aita, tengo que decirte algo. Y de repente un silencio sepulcral en la mesa. Y le dije, yo soy hombre, si no soy hombre no soy feliz y no quiero seguir viviendo. Entonces mi Aita se levantó, me dio un abrazo y me dijo, hijo, estaba esperando que tú lo dijeses y aquí me tienes para lo que quieras. Y desde el minuto cero me llamó Ares y siempre en masculino. Incluso cuando voy al pueblo a verle, a Galicia, que es de una aldea allí remota, me lleva con muchísimo orgullo y este es mi chico, este es mi chaval, este es mi hijo. Con muchísimo orgullo. Ni momentu horretan oso txarto pasatzen ari nintzen, ez nuen ikastolara joan nahi. Ikastolara joaten nintzenean, ba, bueno, iraindu egiten ninduten, eta ba, ni ba, hori, haien kontra joaten ba nintzen, ba, jotzen ninduten. Eta bueno, ba, ni beti ba, nire kirolaren ganako grina, adibidez, ba, sortu zen momentu horretan. Transexual bat dela, jaiotzez designatu dioten generoa ukatzen duen gorputz bat,
eta aldaketa batzuk bideratzen dituena bere gorputzan, ez? Ba, hormonak hartuko ditu, ebakuntzak egingo ditu, transgenero bat izan daiteke gauza bera, hau da, jaiotzez designatu dioten generoa edo sexuarekin bat ez datorrena, baina ez duena prozesu bere gorputzan prozesu potente bat bideratuko, edo ez ditu hormonak hartuko, edo ez ditu ebakuntzak egingo. Badare pertsona batzuk transgeneroak direnak, adibidez, hormonatzen dianak eta transgenero bezala definitzen dianak, baina ez dituztenak ebakuntzak egiten. Badare pertsona transexualak ez dituztenak ebakuntzak egiten eta hormonak hartzen dituztenak eta transexual bezala definitzen dutela beraien burua. Bueno, txikitan, ba bueno, hasieran zu hasten zarenean jendearekin sozializatzen, ba momentu horretan konturatzen zara beti gure gizarteak jartzen gaituela multzo ezberdinetan, batetik neskak, beste batetik mutilak, eta bueno, zu sartu zaituzten multzo horretan ez zarela ondo kokatzen edo ba hori puzzle baten ba pieza galdua bezala sentitzen zara. Orduan hasieran ezin diozu izena jarri, ez dakizu ezer. Gainera ba hori 84, 85 garren urtean ez egoen inolako informaziorik. Ba ni ere ba bullyinga jasaten nuela, ez transexuala izateagatik noski, ze inoresekien, baina beste gauza batzuen bagatik jasaten nuen, edo nor nerekin sartzen zen, jotzen ninduten, eta bueno, oso txarto pasatu nuen ikastolako garaian, eta ba bueno, pentsatzen hasi nintzenean nire kabuz pizka bat, ba ezin nuela, ni barruan nuela, nuena azaleratu, pentsatu egin nuen, ze ba bueno, gertatzen hori jakin gabe, ba oso txarto pasatzen ari nintzen. Ama se empeñaba en lacitos, en vestiditos, en todo rosa, mi habitación rosa, y yo según me ponían lazos, me los quitaba, los cortaba, me metía tijeretazos en el pelo porque lo quería corto, y según ponía un vestido bajaba a la calle, y antiguamente había una frutería allí donde yo vivía, en Santurce, y tenía cajas de madera de la fruta, entonces yo lo que hacía, me montaba en la caja, me tiraba por la cuesta para romper los vestidos. Entonces ya mi aita cansado le dice, no le compres más vestidos, que ya no me da el sueldo. No es que es como un niño, vístele como el niño que es. Noraino den violentoa gure belaunaldian gertatzen zala, es, ama eta aitak soinekoa jartzen zizkiguten. Behartu egiten gintuzten, ez? Gainera, ba, nire zelako mari mutil bat, bere gintzako mari mutila zala, ez? Ba, ez dakit, ezan boda bat edo, ez? Edo lago, evento bat edo, eta arruan soinekoa jarri behartzen, ez? Neri segitua ni jarri zidaten gona bat, eta hitartu nuen hola, zaki bost urtekin, zei urtekin, behiratzen egin zenion, azkeneko aldia jartzen didazula soineko bat. Eta etzidaten gehiago jarri, zatik, hain serio, eta hain malaletxen esan nuen, etzidatela gehiago jarri, ez? Baina azkat laguna, osea, oso helduak izan arte, oso helduak esan nahi dut, ia hogei, amazazpi, emezortzi, osea, etxetik jun arte, amak eta aitak, denbora guztian erropa erosten, soinekua, utzi hile luzea, jarri eskotea, bla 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 bla. Hori da supermingarria, hori da supermingarria. Porque quien tenemos los prejuicios somos los adultos, cuesta más con los adultos que con los peques. Incluso ya te estoy hablando de estudiantes de 16, 18, cuesta más que con los pequeños. Porque están habituados a también será lo que ven en casa. Yo he oído en las aulas auténticas barbaridades, ¿no? Igual les pones un ejemplo. Bueno, si tu compañero mañana llega con un vestido, ¿tú qué harías? Tirarlo por la ventana. Eso me lo han llegado a contestar a mí en las aulas, ¿no? Txikitatik zure gurasuek onartzen badute, eta gainera, importantia da, zarekan, gurasuak sozialki egingo dute pelea. Nik jaiotzez esan diate dakatela aitor bat, baina aitor esaten dit intza dala, edo miren dala. Eta nire aita jungo da, edo mirenen aita jungo da, toki guztietan esaten kontuz, miren da. Eta ez badiozu miren deitzen, ikusiko zu, baina ez berarekin, nerekin ikusiko zu. Orduan, lagun guztiek, beste gurasuek, herrikoek, miren deitzen diotenean, miren babestu izango da. Baina miren bakarrik mundura ateratzen denean, eta 10 urtekin esaten duenean ez dela aitor miren dala, eta bere gurasoak esaten diotenean isiltzeko,
Orduan, Mireneri historia ere tragikoagoa izango da, erabat tragikoa. Heldu zen momentu bat, 33 urtekin. Ja, hori ez zela bakarrik zoriontsua ez izatearena, baizik eta ja, momentu bat zure bizitza ez aizula inporta, eta orduan, momentu hortan, pentsatu behar duzu, edo erabaki hartu behar duzu. Zer egin esateko, edo norbaiti esateko, edo zure bizitzari jarraipen ona emateko. Y ese fue, mi padre fue el primero que se dio cuenta. Lo que pasa es que sí, verdad, que luego te vas callando. Y también estamos hablando del año 80 y pico. Yo nací en el 72, pues ponle que sería el 76 cuando empecé a decirlo, 80 y pico cuando ya te empiezas a callar porque ves que en casa no te están haciendo caso. Porque es verdad que de aquella no existía internet, la palabra transexual no existía, se llamaba travesti. Y lo que enfocaba la tele era precisamente todo folclore, cosas que no tienen nada que ver con lo que es la transexualidad. Y entonces, claro, tú decías, pues esto te lo tienes que callar. Estamos en una época en la cual no conoces a nadie más en tu misma situación, te sientes como un bicho raro, y entonces peleas contra ti mismo diciendo, tú no puedes ser un hombre porque te están diciendo que eres una mujer. Pero aunque pelees por decir que tienes que ser una mujer porque has nacido con vulva y porque todo el mundo te está diciendo que eres una mujer, es imposible. Es imposible porque al final, quieras o no quieras, lo tienes que decir. No puedes no ser lo que tú eres. Sí, es imposible. Uste dut gizarteaz dala konturatzen heterofastismo batean bizi garela. Osea, ez da kondizioa, ez da ezagutzea sujetu arraro hoiek edo gorputza arraro hoiek. Baizik eta pertsona batek pentsatzea esentzialki heterosexuala dela, eta hori dela bere sexualitatea, eta hori dela normala izatea, hori da azken finean kaltegarria. Zerik, animen nini horrez da heterosexuala. Heterosexualitatea kategoria soziopolitiko bat da. Ez da esentzia bat, ez da biologian ematen den zerbait. Orduan, hori da kaltegarria. Pentsatzea taberna batean sartzen zarenean, denak dirala heterosexualak. Eta hile luzeko gorputzoliek alua dakatela, eta hile motzeko gorputzoliek zakila dakatela. Hori da kaltegarria. Claro, el no saber, el no conocer, y siempre ser diferente, si la diferencia la tomaríamos como un valor, en vez de como machacar al diferente, pero pasa igual, el que tiene gafas, el que es gordito, siempre el diferente es el que sufre todas las burlas y las humillaciones. Entonces, sobre todo el desconocimiento de la transexualidad, que aún a día de hoy la hay, imagínate en mi época, era brutal, era como, ¿cómo puede decir que es niño? Si está claro que es niña, pues no. Normalizazio prozesuek min asko egin diete, normal bezala, beraien buruak edo irudikatzea imposible dugun gorputzoile, esate baterako. Bueno, 80. hamarkadan hasten da normalizazio prozesu hori, geiak adibidez oso argi estetiko eta guzti normalizatu egiten dira, hau da, gei txukunaren irudi hori sortzen da, lumari gabeko geia, maskulinoa dena, ondo jazten dana, ondo horrazten dana, eta normalizazio prozesu horretan saltzen dana da gu zuek bezalakoak gara normala. Baina, karo, ez dana esaten da, normalizazio prozesuak beti behar dituzte anormal batzuk. Hau da, normala dena zein da, anormalidadetik ateratzen dana. Baina, zer gertatzen da, travestiak azken finean, ze ez zuten kalte egin normalizazio prozesuak. Normalizazio prozesuak baztertu egin zituzten, asera-aseratikan, 60. hamarkadan, kalean zeuden gorputz irreberente eta oso kaineroak, ez? Normalean ez naizela fijatzen nire inguruko pertsonak hori begiratzen banaute, zehozer esaten badute. Uste dut, gauza gehiago entzun ditudala hilabete batetik ona, hasieran baino. Eta bueno, oso eroso egon naiz momentu guztietan zehar. Orduan, prozesu hori ez da oso txarra izan. Eta bueno, inguruan egon diren pertsona batzuen txat, adibidez aitanan ere lagunaren txat, beraren txat, nahiko txarra izan da, adibidez bera bai nire inguruan zegoen jendea begiratzen zuen ni babesteko nahian, eta bueno, txarto pasatu zuen momentu batzuetan. La primera vez, según lo dije en casa, luego ya lo fui diciendo a los amigos, y bueno, todo fue, la verdad que yo he tenido suerte en mi caso, tanto familia como amigos, una aceptación de la leche. Yo creo que ya lo veían de siempre,
Entonces no tuvieron mucho que cambiar el chip. De hecho, a mí, por el nombre que me pusieron al nacer, jamás se me llamó. Se me llamaba como Pi, de Piñeiro, es un mote que me pusieron, y jamás se me llamó por el otro nombre. Entonces yo creo que también toda la gente lo fue viendo. O sea, yo tampoco he sido de esconderlo. Yo siempre he dicho que era un chico, lo que pasa que, bueno, no se me aceptaba porque me veían de otra manera. Pero siempre lo he dicho, o sea, yo nunca he escondido lo que yo soy. Pues decido ya salir al mundo y, bueno, lo primero, empezar a buscar ayuda para los tratamientos, para que yo me sintiese muchísimo mejor y ver en el espejo el hombre que no conseguía ver durante tantísimos años. Quiero decir, yo llegaba a mi casa y me miraba en el espejo y yo no me reflejaba. De mirarme el cuerpo ni hablamos, yo no me miraba el cuerpo hasta que me he operado. No me lo miraba ni por asombro, yo me duchaba mirando para arriba. Yo recuerdo, según me hicieron la mastectomía, estaba mi hermana conmigo y dice que nunca había visto una sonrisa tan grande y tan bonita en mi cara. Cuando desperté de la anestesia y vi que allí ya no estaba aquello. De hecho, me dieron el alta y dije, venga, para casa, que te acaban de operar. Y dije, no, había una tienda de camisetas de estas justas. Y digo, no, camisetas. Y claro, me compró como 15, 16, no sé. Y es verdad que, claro, toda la vida yendo con 5 tallas más y encorvado, y luego era como, creces hasta como, te pones más alto, claro, te pones así, como anchote. Y ese mismo año me fui a México, era la primera vez que cruzaba el charco, y era la primera vez que me quitaba la camiseta. Obviamente me puse como la Pantera Rosa, ¿no? Todo quemado, pero no me quería poner la camiseta bajo ningún concepto. Era la primera vez que yo tenía mi pecho al descubierto y era tan feliz que es que no tengo palabras para explicar lo que yo sentía por primera vez estar con mi pecho al descubierto y que me sexaran como hombre. Generoa ez da binarioa, sexua ez da binarioa bezala. Eta gainera sexua eta generoa ez dakate koherentzia bat, hau da, arra eta gizona ez dakate zertan lotura bat izan beharrik, eta emea eta emagumea ez da ere. Institutoa nindoanean, 14, 15, 16 urtekin, lehen aldiz ikusi nuen transexualitateari buruzko dokumentala. Eta momentu horretan gainera, entzun nuen lehen aldiz transexualitate hitza. Hoy por hoy sí tienes referentes, te metes en internet, la tele, pero aquella no tenías. De aquella veías, yo que sé, Vivi Arneson, que era la actriz y que todo el mundo la llamaba el Travelo, o sea, con unas palabras despectivas y era yo, eso no soy, yo soy un niño. Esas palabras no las entendía. Y luego ya, cuando ya vas entendiendo y ya vas poniendo palabras y vas entendiendo conceptos, usas la palabra transexual. Pero hasta hace, como quien dice, 15 años se empezó a usar la palabra transexual. Era travesti. Medikuntzak deskubritzen duenean, sexua ez dela bakarrik mugatzen bere kategoria horietara, arra eta emera, bere printzipioak zalantzan jarri beharrean, orduan asmatzen du genero asignazioa edo genero reasignazioa. Zer egiten du? Sexu kategori horietan, arra eta emea, kategori horietatik ateratzen diren gorputzei ebakuntzak egin. Hori da intersexualitatearen errealitatea. Orduan, binomiala dana da guk dakagun mundu antolatzeko forma bat, baina berez ez da egi bat. Interneten bidez beste pertsona transexual batzuekin harremanetan jartzea, ni momentu hortan furgoneta batekin lanean nengoen, eta bueno, YouTubetik jaisten dituen transsexualitateari buruzko dokumentalak audioa ateratzen nizkion eta furgonetak entzuten dituen lan egiten duen bitartean. Mi primera experiencia sexual es no dejarme tocar los genitales hasta que estuve operado, ni que se me viese desnudo, y mucho menos que me tocasen nada. Yo me metía a la cama con ropa y a mí no se me tocaba un pelo de mi cuerpo, se me tocaba. Entonces, sí es verdad que una vez ya he hecho la mastectomía con barba y mucho más seguro en mí mismo, ya fue cuando ya me liberé y dije, a ver, vamos a pensar que tienes que tirar para adelante y avanzar, no te puedes quedar estancado toda la vida. Y ahí fue donde yo me liberé y solté todo lo que llevaba reprimido en mí durante 30 y pico años. Heldu zen kontatzeko garaia, ez? Edo lehen esan duan bezala, errealitatea bihurtzeko garaia. Hori oso importantea da, ze momentu horretan erabaki behar duzu nori kontatu. Eta jakin behar duzu, zuk pertsona bati kontatzen diozu momentuan,
baliteke gero beste pertsona batzuk egotea eta kontatu behar izatea. Eta orduan, ondo erabaki behar duzu zein den kontatzeko lehenengo pertsona. Eta ziur egon behar zara edo alduzun ziurren, ba, pertsona horrek lagunduko dizula eta onartuko duela. Yo no sabía lo que era un orgasmo, porque no lo permitía, ni me había masturbado nunca. Yo no me había tocado los genitales en la vida, en la vida. Momentu horretan bi irten bide dituzu. Bata da zarena onartzea eta kontatzea, eta beste bat da ba, ukatzea. Tengo pareja. Y bueno, bien. Con ella muy bien, no hay problema, entiende perfectamente, nunca he tenido problema en ese aspecto con mis parejas. Otra cosa es cuando no he tenido pareja y he ido de ligoteo y ha surgido algo y le tienes que contar toda la movida, que soy un hombre con vulva, qué tal. He tenido de todo, desde, oye, me gustas, te he visto como hombre, me da igual lo que hay entre tus piernas, a salir corriendo. Esan nion, lehen momentuan, uste dut zuela behar bezala pentsatu, eta bueno, ez zuen hartu modu txar batean, bueno, modu txar batean ez zuen inoiz hartu, baina momentu horretan, ba bere laguntza nuela, betirako nirekin jarraituko zuela, eta, ba bueno, esan zigidan gauza horiek, baina nik banekien ezela onartzeko hain erraza. Behintzat, zurekin sei urte egon den pertsona batek, ba, hain erraz ba, onartzeko gauza. Bera, ba hori, heterosexuala da, eta bera badaki, edo bazekien, momentu horretan nire prozesua aurrera jarraituta, nire aurpegikera, nire gorpuzkera, ba, aldatuko zela. Eta, bueno, momentu horren geroago konturatu zen ba, ezinezkoa egingo zitzaiola ba, jarraitzea. Eta bueno, gure erlazioa bazegoen ja nahiko urratuta, beraz esan daiteke ez genuela utzi transexualitatearen eraginez. Nik uste Euskal Herri mailan mugimendu feministan eta LGTBQ, KJ, saltza guzti horietan mugimendu horietan gaia lantzen ari garela, medeak esate baterako zentzu horretan asko landu genuen hasiera-hasieratik transfeminismoa, kezka handia izan genuen desira politizatzeko, genero gaiak, ez bakarrik berdintasun gaiak, ez? Guk ez genuen ulertzen feminismoa matematikoki gizonak eta emakumeak eta berdintasuna. Quien diga que es hombre que coja azul y quien diga que es mujer que coja rosa, independientemente de su imagen, ¿no? Entonces la identidad sexual está clara, ¿no? Que es la que tú eres, si eres hombre o mujer. Entonces tú pones aquí, si en este caso yo, que soy hombre, pondría el azul y la que diga que es mujer pondría la rosa. Pero luego empezamos a decir, ¿tu timbre de voz cómo es? ¿Más femenina, menos femenina? O sea, entonces vas eligiendo colores. Pues bueno, pues yo la tengo pues ni muy azul ni muy rosa. Igual mi voz la tengo pues igual o por aquí o por aquí, la puedo tener. Entonces vas poniendo dependiendo de cómo tú te sexes en tus caracteres, tanto secundarios como terciarios. Normala nintzela, eta ez nintzela, ez nuela ba, inolako akatsik. Eta bueno, nire bizitza horrela egiten jarraitu nuen. Naiz eta, ba, bueno, ni momentu guzti horietan ba, zoriontsua izatea ba, ezinezkoa izan nuen. Que no se rinda y que adelante. Porque la vida es un momento. La vida es un solo momento. Y hay que ser feliz. Yo te digo que si me dicen me muero mañana, no quiero, ¿no? Porque me quedan cosas por hacer. Muero feliz. Pero si me dicen que muero a los 32 años, muero siendo un desgraciado porque nunca hubiera sido yo. Nirekin hemen baditut bi gonbidatu, alde batetik Bea Seber, naizen elkarteko kidea, kaixo Bea. Kaixo.
Eta bestetik, Joseba Iturrioz, Medeak, militante feminista, eta biak zuen militantziagatik eta zuen esperientziagatik aski ezagunak. Oiane García daukagu dokumentaleko zuzendaria, eta berriz ere azalduko digu zehaztasun gehiago dokumentalaren inguruan. Dokumental hau, unibertsitate garaian grabatu genuen, dokumental ikasgailerako. Talde lan bat osatu behar genuen eta 8 pertsona batu ginen Metamorfosia izeneko pieza hau osatzeko. Momentu hartan, Izaro Aintziari buruzko berri bat argitaratu zen prentsan. Berriak zioen, Izaro estatu mailan aretu futbolean federatutako lehenengo emakume transexuala zela, eta gure inguruko jendeak ezekien ondo zer esan nahi zuen hura. Orduan, erabaki genuen dokumental hau sortzea, eta Izaro, Ares eta Joseberekin jarri ginen harremanetan eurek azaltzezaten haien bizipenak. Ba, ikuspuntu ezberdinetatik nola bizi izan duten prozesu berbera. Heldu diezaiogun batez ere gaurko protagonista den gaiari edo gaiei ere esango nuk. Hainbat gai lantzen dira dokumental honetan. Eta kontzeptu ezberdinak, hitz potolo ezberdinak sartzen dira tartean. Hasteko birekin hasi nahiko nuke, ez bertan aipatzen dira, hitz egiten duten pertsonekin aipatzen dituzte bertan, intersexualitatea eta transexualitatea. Zuentzat badakit seguruenik hauen inguruko hausnarketak ja oso sakon jotzen dutela aspalditik, baina askotan gertatzen da gizarteak kontzeptua bera zer dan ere zalantzan jartzen duela. Zelan definituko zenukete bakoitzak zuen esparrutik, ez? Batek ume eta gazten arlotik lan egiten duena, bestetik zure militantzia sakonetik, intersexualitatea eta transexualitatea. Bueno, nik esango nuke intersexualitatea argi eta garbi errealitate biologiko bat dela, hau da. Jaiotzez ez arra eta ez eme kategoria estetikoetan kabitzen ez diren gorputzak intersexualak bezala diagnostikatzen ditugu. Honek zer esan nahi du? Orokorrean, ume bat adibidez jaiotzerakoan bere genitalidadea, ez badator bat gure genitalidade arauekin, hau da, arrak zakila duela eta emeak bulba bat edo alua duela, hor intersexualitatearen kontzeptua sortzen da. Baina zer gertatzen da intersexualitatearekin? Intersexualitatea ez da hirugarren sexu bat. Intersexualitate oso ezberdinak daude. Eta gainera, badaude intersexualitate batzuk estetikoki jaiotzerakoan ezin direnak diagnostikatu. Esate baterako, intersexualitate mota bat, nun gorputz batzuk hormona batzuei ez diete reakzionatzen. Orduan, aurkitu dezakegu, zuk jaiotzez pentsatzen duzula, alaba bat duzula, baina nerabezaroan aldaketak izan behar dituenean, ba hor, aldaketa arruntak izan beharrean, hau da, neska arrunta batenak, edo guk eme bezala diagnostikatu dugun gorputz hori, beste etzaio hilerokoa jetxiko, edo adibidez Republika Dominikanan dago komunidade bat, 12 urtekin, ez dute, neskak dituztela, eta batean barrabilak eta zakila ateratzen zaie hilerokoa izan beharrean, intersexualitate mota asko daude, ez? Hori, bat, baina oso importantea da, idei hau, dira gorputzak, ezberdinak, ez direnak kabitzen kategoria biologikoietan, arra eta emea. Transsexualitatea aldiz, jaiotzez, medikoek ez diote inungo intersexualitate diagnostikorik egingo, hau da, bere sexua aparenteki erortzen da, bai arra eta eme kategorioietan, baina gizarteak ematen dien paper soziala, hau da, generoa, emakume bat izan, aluari lotuta, alegia, ba, ez dute betetzen arau hori. Azken binean dira, arauak apurtzen dituzten gorputzak, ez? Horban, kontuz batak biologia bat suposatzen du, hau da, hankaz gora jartzen ditu kategori mediko batzuk arra eta emea, eta besteak kategori sozialak hankaz gora jartzen ditu. Bai, guk aldarrekatzen duguna da pixka bat, danak garela intersexualak. Danak ditugula ezaugarri maskulinoak eta femeninoak, ulertuta maskulinoa estadistikoki gehiago emoten dena gizonengan, eta femeninoa estadistikoki emoten dena emakumeengan, baina gizaki guztietan emoten direla
mota guztietako elementuak, eta seguru bakoitzak bere esunarketa eginda topatuko dituela halako elementuak, ez? Eta izan aldea gizonak bat ere bizarrik ez dituztenak, edo aldaka zabalak dituztenak, edo emakumeak bular zapalekin, edo azken finean intersexualitate hori diagnostiko modua medikuntzatik oso kasu muturrekoetan emoten dela, baina berez, danak garela intersexualak, danak ditugula halako elementuak, ez? Eta transexualitateari buruz, ba, azken datuek esaten dute, ba, mila jaiotzatatik batean, pertsona horren sexua sentitzen duen sexu hori, ez dala bat etorriko jaiotzean esleitutako sexuarekin. Ze jaiotzean bakarrik izango da kontutan, ezaugarri bat, bakarra, edo kromosomak, edo genitalak. Zuek hitz egiten duzunean gauzak niri neurere argiago gelditzen zaizkit, baina askotan sentipena daukat edo gizartean, bai lagun artean, bai lantokian, bai hezkuntza zentro batean hitz egiten duzunean, oraindik ere, ez, niretzat, ez dut nahi imaginatu zuentzat, astakeri asko entzuten direla, ez? Eta burura etortzen zaidan galdera bat da, zein da gizarteari gai honetan exigitu beharko genioken minimoa, jakintza minimoa, ezagupen minimoa, errespetu keinu minimoa bebai. Nik gizarteari esango nioke ulertzen dudala transexualitatearen gaia, transgenerismoaren gaia, intersexualitatea eta orokorrean LGTB gai horiek aztoratzea. Zergatik, apurtzen ari garelako orain arte jendeak oso ziur bezala zituen kategori batzuk. Ez, hau da, zuretzako beharrezkoa da gizartean, naiz eta zuk pentsa ezetz, identifikatzea zeintzuk diren emakumezkoak eta gizonak. Orduan, bapatean errealitate bat, nun zuretzako egi hoiek, eta are gehiago esango nuke, egi biologikoak zalantzan jartzen diren, jendeak ez ditu ulertzen. Baina ulertu behar duguna da, biologia ez duela historian zehar beti diskurtso bera izan. Erdiaroan ez genituen bi sexu genukan bat. Eta emakumea zan horrelako sexu barruan, oza, geneukana emakumezkoak zan, zakil bat buelta eman da. Orduan, ez ziren bi sexu zan bat. Orduan, jendeak ulertu behar duena da, zientzia aldatu egiten dela. Hau da, gaur egungo fisika edo erdiaroko fisikak ez zituela gauzak berdin ulertzen, are gehiago, erdiaroan pentsatzen genuen lurra laua zela, eta orain badakigu ez dela. Bueno, ba, orain badakigu ez daudela bakarrik bi marka sexual. Eta niri asko kezkatzen nahu adibidez sare sozialetan, eta aurkitzen duzunean jendea iraintzen zaituena, ignorante deituz eta esanez biologiak bi sexu dituela eta bertze demontra esaten ari garen. Biologia da jakintza adar bat, geroz eta komplikatuagoa, eta geroz eta komplikatua sexuazio gaietan hitz egiten dugunean. Sexua markatzerakoan biologikokire bai, ez daude bakarrik element, ez dago elementu bat. Elementu asko hartzen dute parte. Orduan, gu egiten ari garena da, konplejizatzen, baina ez konplejizatzen edozein gauza, baizik eta egi biologikoak konplejizatzen ari gara, egi soziala konplejizatzen ditugu, eta apurtzen ditugu jendeak zituen kategoriak hain zuzen ere gizartea sailkatzeko. Ulertzeko zeintzuk diran emakumezkoak, zeintzuk dira gizonezkoak, eta hor pentsa zenba balio dauden, ez? Emakumezkoak nola identifikatzen ditut aulagoak direlako, balio batzuk dituztelako, estetika konkretu bat dutelako, ezin ditudanean identifikatu, eta are gehiago, ezin dudana identifikatu zer den, eta zein dan bere pulsio seksuala. Oda, ez dakit emakume badet, baina gainera ez dakit ni desiratuko nauen bai ala ez. Hankaz gora jartzen dira gure arau sozial guztiak. Ba, begira, aipatu du Josepek oso gauza basikoa, oinarrezkoa eta askotan gizartean ikusten dugu oraindik ez daukatela argi, ez? Eta da orientazioa eta identitatea ez dituztela ezberdintzen, ez? Eta batean nori zuzentzen dio da nire desioa nahaztu egiten dute, ba, pertsona transexualak homosexualekin nahazten dituzte, eta pixka bat ez daukatela oso argi zer den gauza bat eta bestea. Baina nik uste dute oinarrian hori alde batera utzita, eta garrantzitsuena hemen dela besteari zo egitea, bestea entzutea, ez? Galdetzea, nola nahi duzu zuri zuzentzea, pixkat irekiak egotea bestea kontuan hartzera. Azken finean, sortu nahi dugun gizartea da, gizarte bat non denak sartzen garen. Orduan,
gero eta zabalagoa zentzu horretan, ez? Eta kontua ez da hor dago LGTB jendea raro hori, eta hemen gaude gu pertsona normalak, baina oso irekiak garen ez onartzen zaituztegu, ez ez? Danak garela anitzak, eta sortzen baldin badut, horiek pertsonak sartuko diren gizarte bat, ni neu be, izan alko naiz, benetan naizen, azken finean saiatzen gara izaten existitzen ez den original baten kopiak. Orduan, denak izango gara askeagoak eta garen anitz hori garatzeko aukera izango dugu, ba, alako gizarte bat sortzen badugu, ez? Bestea kontuan izaten badugu eta bestea ikusten badugu. Multzoka ze gizarteren sektoretan sentitarazi zaituztete deserosoen zuen mezuekin, zuen aldarrikapenekin? Uf, esan dezake ni bezalako presentzia bat segun ze kontestuetan, ja bakarren ni egotearekin jendea deseroso sentitzen dela, hola, orokorrean, ez? Alderdi politiko batzuk kontutan izaten baditugu, ba ez dakit ez momentu honetan, ba, Boxen mehatxua, Ciudadanos eta PP-rekin, ba, nik horrelako kontestu politiko batekin, ez naiz ez da bakarrik erosoa, baizik eta mehatxatua sentitzen naiz. Ez orduan, nik momentu honetan azalduko nuke, ba, gaudela pertsona batzuk, bildur karga berezi bat bizi dugunak, badakigulako jomugan gaudela, ez. Baina gehien kezkatzen nauena momentu honetan, eta gehiago mugimendu sozialetara begira, eta ezkertiar mugimenduetara begira, badaudela horrelako gizontxo batzuk, sentitu direnak, ja ez direla politikaren protagonistak, ari direlako horrelako diskurtso marxista klasiko eta oso simple bat bere ganatzen, eta helburu azken finean da, esatea, genero gaiak ez dutela inungo materialidadedik, pobrezak materialidadea undigoa dakala, eta guk ezkatua gaudela horrelako txorrada identitarioetan, ez? Horren, logika horrek asko kezkatzen nahi, zatik hauek, batetik, analizian, ba ez ditut iraindu nahi, baina analizia oso motza da, zergatik, pentsatzea gorputza ez dala materialidade bat, ba ez dakin nola bizi diren, beraiek globoak diren, edo sujeto abstraktuak diren, kalera ateratzen direnean, baina gorputza da gure lehenengo materialidadea. Eta gainera da, eta hauek, ba, dirudi ez dutela irakurri azkeneko, ba, marxismoan egon diren, azkeneko, ba, proposamen interesgarriak, adibidez, esate baterako, ba, Silvia Federici, ez. Gaur egungo gizartean, dakagun arazo bat, ez da bakarrik baliabideekin zer egin. Baizik eta dakagun arazoa da, gorputzak nola kudeatzen ditugun, ez. Orduan, arraza, nortasun seksuala, edo genero nortasuna, pulsio seksuala, zure desira, zure orientazio seksualak, ez badira kondizionante materialak, materialagoak dira horiek, besteak baino. Horan, kezkatzen nago gehien bat, ezkertiarre diskurtso horiek, baztertzen ari direnak genero irakurketak, baina ez dakarri genero irakurketak, feminismoarekin sartzen, ridikulizatzen transexualitatea, ridikulizatzen homofobia, ridikulizatzen materialidade oso potente bat daukagun gorputz horiek. Eta violentzia oso espezifiko bat eta diskriminazio oso espezifikoak bizitzen ditugun gorputz horiek. Umeekin eta gaztekin lan egiten duzuen enean, alabeharrez, suposatzen dut, hezkuntza sistemekin esango dut lan egiten duzu, ze batzutan anitzak dirare hezkuntza zentroak eta hor, zelan aurkitzen zarete, sartzen zaretenean, familia moduan, zein formatzaile moduan, zein... Ba, guk esango nuke hezkuntzan ez daukagula inbeste arazorik, beti dago zentruren bat, une honetan justo arazo bat dakago zentru batekin ez duela aniztasuna landu nahi, eta protokoloan, 2016ko protokoloaren arabera, kasu bat daukanez, landu behar dute, eta, bueno, pixka bat interpretazio libre eman diote, eta, bueno, eurek ja lantzen dutela, euren modura, eta hor arazotxo bat dakago, baina ez da ohikoena, jarrera ona izan ohi da, eta pixka bat arazoa gehiago esango nuke medikuntzatik datorrela. Batzuetan, gazte batzuek, eta ez denek pertsona transexualen artean denetari daulako, oso anitzak direlako, eta bakoitzak baditu bere beldurrak, bere gorputzarekiko harremanak, eta oso anitzak direnez, baina batzuetan eskatzen dutenean hormonazio tratamenduak, ba, oraindik ere, buruko gaixoak izango balira bezala tratatzen dituztela. Orduan, bai, medikuntzatik, psikiatriatik eta batzuetan psikologia klinikotik batez ere,
Ba, oso egoera deserosoak baino gehiago violentoak esango nuke, oso egoera violentoak eta bueno, ba, ondorio oso latzekoak bizi behar izan ditugu eta bizi ditugu oraindik ere. Orduan, nik uste dut medikuntzatik datorrela, ze pizkat, gainera, daukagu gure realitate hurbil honetan, daukagu politikatik esan zaiela pizkat psikiatriaren papera baztertu behar dela, eta psikiatri beraiek ez dute askatu nahi, orduan, eta gero, deigarria da, ze medikuntzan, osakidetzan, formakuntza bat edo itzaldi bat antolatzen dugunean, bete egiten da aretoa. Zelan bizi diren aldarrikapen transexualak mugimendu feministaren barruan? Mugimendu bakarrea hitz egin badaiteke? Bueno, gertatzen ari dana momentu honetan mugimendu feministarekin da, desborde batean gaudela, ez? Jende asko ari da mugimendu feministara heltzen, baina kontua da, heltzen ari direla bide oso bereziengatik. Lehen, zu edo asanblada bat etara joaten zinean, edo formakuntza batzuetara, edo oso prozesu fisiko bat zen, baina orain sare sozialen bitartez, bideoen bitartez, dakagu jende asko feminista egindana, ba, ez, horrelako lau bideoekin, jarraitzen lau perfil interneten eta. Orduan, estatu mailan egia esan, transen konfliktua etzan hainbeste nabarmendu orain arte. Estatu batuetan 80. hamarkadan sortzen da horrelako mugimendu antitransexual bat, feminista dena, eta gainera gehien bat oso oso kezkatuak transexual femeninoengatik. Ez lehenengo transexual ezagunak transexual femeninoak izan ziren. Ez horren zaten, sujetua lapurtu nahi zigutela. Eta horren sortzen da gatazka bat estatu batuetan. Baina estatu espainolean etzan horrela izan. 1983. urtetik aurrera, lehenen jardunaldiak, estatuko jardunaldiak, uste Madrilen egiten direla, horri izango dugu Kim Perezia, jardunaldi feministetan estatu mailan parte hartzen. Hau oso importantea da. Zatikan, jardunaldi horietan etzaio usten edo norri juten. Hau da, sartzen dira eduki politikoak. Eta hori esan nahi du, transexualak hor egon baziren izan zan mugimendu feministari momentu batean, 1983, ja, garrantzia hasi zalako ematen gai honiaz. 2000. urtean ja izango ditugu Kim Perez eta Laura Bugaiuetan egon nintzen itzaldi horretan. Eka ikusi behar zen nola txalotzen zituzten kide feministak, eta nola egin genuen negar denen aurrean, eta nola ongietorria ematen zitzaien feminismoari. 2009 ja transexualitate maskulinoa agertuko da, jardunaldietan, tartean ni, eta tartean Miguel Mise bezalako figura oso importanteak, travestiak ere anegongo gara, eta orduan mugimendu feministan 2003 izan zan, deitzu zitzaion, nortasunen jardunaldiak, kriston impactua izan zolako diskurtzua eta garrantzi asko. Eta momentu honetan, bapatean, sortzen dira horrelako diskurtso batzuk, batetik, badaude, transexual batzuk, ez dagatenak, estatu mailako genealogia hori inun, ari direnak olako astakeri batzuk botatzen, nuntzat dute, bueno, mugimendu feministan ezin dira aluak errepresentatu, eta da, kontuz. Mugimendu feministan errepresentatuko dira aluak, baina errepresentatuko dira ere gorputz transexualak. Horda, nola egiten dugu uztartzeko orain arteko errebindikazioak, eta uztartu errebindikazio berria hauekin. Ezin zara sartu manifestazio batean, eta esan ezin dela alua representatu zergatik. Alua, nahiz eta gizonala emakumea izan, alua da organu bat oso negatibizatua. Eta feminista bazara, bosta xola zuan kartean zer duzun. Karo hori, transexualen aldetik gan. Baina gero dazkagu beste batzuk, eta honetan ere badaude transfemeninoak eta emakume zizak eta, nahi dituztenak bota irudi maskulinizatuak feminismotik. Hau astakeri bada. Zatikan, feminismoa izan da emakume androgino eta maskulinentzako paraisua, salbatu gaituen tokia. Orban, orain agertuko dira pertsona batzuk, nun, irakurtzen badute emakume bat oso maskulinoa dela, eta iruditzen bazaie, gizon transexual bat dela, eta ez badute bere izten, lesbiana maskulino batetikan, kanporatu egingo duten. Orban, gatazka honetan nik uste beharrezkoak direla bat, horrelako programak. Bi, gugia ari gara, maietan hitz egiten gure artean, lan oso pedagogikoa egin, eta esatea, noski daudela, feminista batzuk etzaienak gustatzen transexualitatearen gaia, baina adibidez, Euskal Herriko mugimendu feministan ez dago transfobiarik. Ez dago onartuko diskurtso transfobo bat, diskurtso Euskal Herriko mugimendu feministaren izenean. Horrek esan nahi du, politikoki artikulatuta gauden taldeok argi ditugula minimo batzuk. Minimo batzuk. Horrean, zarata asko ateratzen ari da, kontu askokin, konturatu gabe zenbat min sortzen den horretan. Neri adia sare sozialetan,
segun eta nola, jendeak ezagutu gabe, feminista bat gizon deitzen nau, eta gainera deitzen nau gizon, nire diskurtsuari legitimidadea kentzeko. Eta ni gizon transexual bat banaiz, eta 40 urte badaramat mugimendu feministan, transexual gizon bezala identifikatzea batik, kenduko didazu legitimidadea feminismoan. Feminismoan gizonak egon direnean, adibidez John Stuart Mill. Nola? Orduan, badagai oso delikatu bat, kontu askokin landu behar dana, eta kontuz, nire ustez, posizio antitransak, transfobikoak feminismoan, bakarrik, azkenean, boxekin kontaktu egiten dute. Emakumeak esentzialitzatzen ditugunean, eta pentsatzen dugunean dagoela zerbait emakume izatea dela, orduan emakume izatea da etxean gelditu, umeak erditu eta zaindu, hori da emakumearen definizioa. Bai, egia da hemen guk ez dugula olako bortzakeririk bizi izan, oso ondo, oso zubi politak sortu ditugu beti, eta bueno, Josebek aipatu duen bezala egon gara eurekin mailetan, bilgune feministekin, eta oso eroso sentitu izan gara eta babestuak, naiz eta puntu batzuetan iritsi ezberdinak izan, baina badakigu ezberdintasun horretatik helburu berdinak ditugula azken finean, eta gure aurrek oso modu simplean bizi dute. Neskato hauek, neskato bezala, sozializatuak direna ja, iristindea adin batera, zinen oso modu naturalean bizi dute feminismoa kuadrillan, beste edo zein neskato bezala. Ez dute planteatzen, eurak ezin direnek anegon, ez? Ba, eurentzat naturala da, ba, beste lagun guztia bezala, ez? Orduan, pizkat, arrotza geratuko zitzaien hau, eztabaida guzti hau, eta ba, gaztetxoak direnean, oraindik ez dakite, ez? Gero, egualden borarekin hartuko dute bandera hori, eta aurre egitea tokatuko zaie zoritzarrez. Espero dezagun, bazkenean bide honetatik soluzio hobeak topatzea, eta bueno, alako egorak entzun beharrez esatea, ez? Aipatuko dituan batzuk aipatu dituzu, baina bai dokumentalean eta bai orain atera dira hitz edo kontzeptu batzuk non oso hausnarketa interesgarriak egin dituzuen hoien inguruan. Banan-banan botako ditut, eta bat da normal hitzaren inguruko, normala denaren inguruko, ze erabilera, ze irakurketa egin beharko genuke normal kontzeptuarena, ez? Askotan gorputzei. Bueno, ba, normalidadea beti-beti lortzen dela, anormalidadea izendatuz, bestela ez daude normalak. Orduan, beti-beti-beti normalak egoteko lehen da bizia normalak existitu behar direla. Eta gainera, normalitateak sortzen duelako horrelako espejismu bat, zadean, denek, zuek normalak. Zaudete, krisi batean, zatekan, inorrek ez du betetzen, lehen behak esan du, ez? Inor ezin du bete, normak markatzen dituen ideal horiek, zergatik idealak direlako. Gaur egungo emakume ideala da emakume teknozientifiko bat, hau da, irudietatik sartzen den emakume bat, teknologiez erretokatua dagoen emakume bat, osea, hori da normalidadea. Eta gainera, graziasko egiten dit, ez, generoen erregimena, hau da, zuk txikitatik, eta oso ondo esplikatu du, medikuntzaren banderarekin, generoen normalitate hori apurtzea suposatzen duena da, azken finean, bueno, erakustea, hain zuzen ere, zuek normala bezala ulertzen duzuen hori, ez dela normala. Ez dagoela normalidade hori, ez. Horren, zer saiatzen gara denbora guztian? Anormal horiek ondo izendatu, baina ondo izkutatu ere bai. Kontu zergatik ez duguna nahi da normalidadea bera zalantzan jartzeaz. Baina normalidadea berez erregimen bat da, erregimen soziopolitiko bat, arau ideologiko bat. Eta ez dago gorputzik arau ideologiko hori portzentai oso batean, 100% batean, betetzen duena. Bai, zalantzarik gabe, nik uste dut mezua aldatu behar dugula, eta lehen mezua baldin bazen dana gara berdinak, mezua izan behar dela dana gara ezberdinak, dana garela. Anitzak errepikaizinak eta inork ezin duela bete existitzen ezten ideal hori, ez, esentzia hori, eta lehengoan semeak esaten zian gauza bat telestan ikusten, zergatik egin dute hori, danak bagara ezberdinak, nik uste nuen esango zuela danak bagara berdinak, ez, justo arrazakeriari buruz ari zen. Eta gustatu zitzaidan, pizkat mesua hori dalako, ez dago normalik. Danak gara anormalak egin batean, ez dago lako esentzia, emakume esentzia bat, gizon esentzia bat, ez dira existitzen, orduan danak garela bakarrak eta zorionez ez normalak.
Eta beste bat, eta pizkat zoritzarrez ere garaiarekin oso lotuta doana, izango litzateke heterofasismoaren ideia, ez? Horror dokumentalen uste dutzuk zeukainera aipatzen duzula, eta kontzeptu bat oso indartsua iruditzen zaidana, baina asko esaten duena, ez? Aipatzen duzunean taberna batera sartu, eta aurre suposatzen dugu danak izango direla gizon edo emakume eta gainera heterosexual, eta araua apurtzen dugun gorputzak indarkeria bizituko dugu. Heterofasismoa da, ez da bakarrik heterofasismoa delako denoi inposatzen zaigun arau bat, baizik eta da, batetik, argudio oso tontoekin ezartzen den arau bat. Ez? Gaur entzuten nuen irratean, pelikula batean horrelako esaldi superkainero bat, ez eta tipa batek esaten zion tipo bati. Ez? Garrasika esaten dizute txarela normala, etzaudela burutik sano, eta hori egiten dute zakila kanpoan dutela. Ez? Orduan, ezin duzunean argudiatu inorrekin, haizu, zuretzako hau hain normala dena hau, niretzako da alderantzizko mundu bat. Ez? Eta ezin duzu dialogo bat ezarri sistema horrekin. Eta emakume eta gizon arau horiek indarkeriaz txertatzen dira. Biolentziaz txertatzen dira. Diru pilo bat gastatzen dugu emakumezkoak sortzeko eta gizonezkoak sortzeko. Eta behar dugu diru pilo hori hezkuntzan, hezkuntza bereiztu bat, jostailuekin, berez ez delako ateratzen. Orduan, heterofasismoa da, azken finean pentsa ez da bakarrik zure generoa determinatzea. Baizik eta da, zure generoa determinatzea eta zure desira eta zure harreman sozial guztiak determinatzea. Zu taberna batean sartzen zarenean, ni bazara, nik badakit oso ondo, nik kanpoan nagoela. Zuek ez zarete konturatzen. Eta joaten zaretenean taberna batetara, homoseksualen taberna batetara, edo lesbianen taberna batetara, orduan ulertzen duzu zer dan guretzako mundua. Baina hori da egunerokotasuna. Eta gainera segurazki lesbiana eta homoseksual edo transexualen giro batean, askoz ere seguruagoak sentituko zarete. Zatik, ez dut entzun inoiz, gure tabernetan dedikatzen garenik heterosexuala jipoitzera. Baina heterosexualen tabernetan gorputz arraro guztiek indarkeria maila itzel bat bizitzen dugu. Adibidez, ez dakit norbait dagoen ni nire galdera orokorrena nire bizitzan da zur zer zara. Osea, norbaiti egunero galdetzea zer dan, ez dakit jendea konturatzen den noraino den violentoa. Porque zu pentsatzea emakume bat zarela eta ni zure erantzuna zure galdera entzun beharra barre egin gabe eta esatea, eskezu fikzionetan bizi zara. Ez pentsatzen duzu benetako emakume bat zarela eta nik esplikatu behar dizut zer naizen ni, baina zuk ez didazu esplikatu zer zaren zu. Orduan, hori askotan ez dakite ere umeek egiten dizkizueten komentarioetan eta aurkitzen duzu hori. Esan nahi dut, itzein dugu eremu natural, sozial bat guretzat taberna bat izan daitekena. Ba, a ber, aurren artean, ba, noski holan ez, baina, bueno, bai pixka bat irekia gaudela, behin ikusita, ba, transexuala direla gure aurrak, gero izan daitezkela homoseksualak ala heterosexualak, ez? Hau deigarria da ze emakume batek kontatzen zigun gurutzetako genero unitatean hormonazioa lortzeko bete behar zuela gure gazteei ere pasatzen dizketen formulario zaharkitu horiek. Eta orduan, bueno, berak sakila dauka eta itxuraz ere ez da oso estandar femeninoetan sartzen, ez? Eta orduan, makillajea gustatzen zaizu? Ez. Gizona gustatzen zaizkizu? Ez. Lesbiana da, gainera. Tako horiek eraltzen dituzu, ez, lehatu zara, zu ez zara emakumea, bai, ni emakumea naiz. Hau da, naiz eta emakumea gustoko izan, naiz eta sakila izan, nik badakit emakumea naizela. Orduan, ja, soratzen dute, baina ez dugu ezer ulertzen, ez? Gure aurren artean ikusten ditugu, batez ere badinoz dute, gazten artean, txikitzuen artean, oraindik ezin datzen, baina gazten artean badaudela heterosexualak, biseksualak, homoseksualak, eta gero itxuraz ere, emakume batzuk, neskato batzuk, femeninoagoak direla itxuraz, beste batzuk ez, eta Josebek esaten duena, batzuei galdetzen dute, baina orduan, zu zer zara, baina lehen mutila ziren, orain neska zara, baina itxuraz mutila emoten duzu, eta batez ere gertatzen zaigu ere, mutil gazteekin, sozializatu izan direnean, neska bezala, hainbat urtez, egual, lamala o hamabost urtez, gero, euren mutil izateko modua, ez dala bat ere estandarra, badakitelako zer den beste aldean egotea, eta badakite ze mutil mota ez duten izan nahi. Ordain ja hor, soratu egiten da jendeaz, ez? Niri gustatzen zain, maskulinoan deitzea, holan irakurtzen naiz,
mutil bezala, baina horrek ez du esan nahi, izango nahi zenik, ba, matxirulo bat nola baita izateko, ez? Neskata mutil izateko, infinito modu dagoelako, ez? Pentsa nire zelako pertsona bat, ez duena ulertzen bere burua ez emakume ez gizon bezala. Eta ulertzen nahi sujetu feminista bat bezala. Ruan, esplikatu jendeari, a ber, zu, ze demontrezaren. Claro, baina bera oso ondo esplikatzen ari da. Osa, hau da, nire adibidez nik esango banu emakume bat naizela, eta ez banitu inungo arazoak sortuko zentzu horretan, medikuek ez nute botako emakume kategoriatik, baina zakila dudanez, eta takoiak erabiltzen ez baditut, eta gainera futbola gustatzen bazait, eta pentsa, transexualei asko, askotan, test hoiek, test de la vida real hoiek, ondo betetzez, betez gatik, hormonari gabe gelditzen dira. Horren askotan transexualak, aparientzia bat, hau da, feminitatearen edo maskulinitatearen aparientzia bat, normatibitate bat errepresentatzen dute, estamentu medikuek beraien transizioak ez oztopatzeko. Horren, trampa batean gaudetik, ez diegu usten ere, pertsona transexualei, modu aske batean bere gorputza autodeterminatzeko. Beti pentsatzen dugu ibilbideak itxiak izan behar direla, eta ni bezalako pertsona bat ez du ibilbiderik. Eta ni bai, naiz transgenero bat, naiz transexual bat, baina ez du nire identitatea gizon bezala ulertzen. Eta ba naiz transgenero bat. Eta transexual guztiak identifikatzen daute transexual bezala. Eta nire erlatua da pertsona transexual batena. Baina ez naiz gizon bat. Orduan, azken finean hori ere, aukera guzti horiek ukeskatzen duguna da, gorputzaren autodeterminazio eskubidea. Bakoitzak bere generoa eta bere sexua kudeatu dezala nahi duen bezala. Zatik, gainera lesbianismo ere aldatu egingo da. Orain 13 urtekin agian lesbiana da, eta 30 urtekin esperientzia polit badaka, esperientzia hetero bat eta hetero egiten da. Bestei gertatzen zaien bezala. Araboak haustearen eta munduari buelta ematearen sentsazio honekin gelditzen gara, metamorfosis dokumentalarekin bebai, eskerrik asko zuei ere hor egoteagatik eta gogoratu 15ean behin hemen egongo garela Tantaka Telebistan Klaketa saioan. Ondo izan.